concurso familiar de TV2. Boski de cofamilia, es que baina bata, ez da bertakoa, iruzurtia da. Cuatro de ellos son auténticos. Adela Ukarrek gidatutako saioan, pertsona ezagun batek, kasu honetan Juanito Iaztabalek, asmatu beharko du, zein den gezurretan dabilena. Esto es un lío. Que no hay uno que... Gonbidatuak galderak egin beharko dizkie iruzurtia harrapatzeko. ¿Alguna otra forma de llamarme? Le digo nene, nene. Cari, cielo, cari. Lo que te engancha de este programa es que tanto la familia como Adela Ukarrek dioenez, saio honetan erakargarriena da denek sufritzen dutela. Gonbidatuak asmatu ezinik dabilelako eta familiak egia eskutatu behar duelako itxurak eginez. Personas que no se conocen, pues eso puede chocar un poco. Ikusleen etxeetan ostera, lehiaketa hau divertigarria izango delakoan daude. Familia osoak ikusteko modukoa. Y tiene un punto de intriga. Intriga, estrategia eta entretenimendua, denak batera. Es un entretenimiento inteligente, diría yo. El impostor saioa pausoka ekoiztetxearen ideia bada eta dagoeneko arrakasta lortu du mundutik zehar, Txinan eta Perun esaterako. Hemen ere arrakasta izango duelakoan eta beren bigarren katean asteazkenean hasiko da gaueko 10:00 en ETV2. El impostor.